Hasi gara kurso berria itxaropena ikastola. Datorren astelehenean, irailak 18an, gure ikasleak etorriko dira ja ordutegi arruntean, eta ikastolako zerbitzu guztiak martxan egongo dira. Eta zeintzuk dira kurso honetako nobedade berrienak o berrikuntzak. Une honetan dauzkagu batzuk ja oso nabarmenak. Goiztiarren ordutegia ampliatu egin da. Goiztiarrak etorri ahal izango dute goizeko 7:00-etatik aurrera. Goizeko 7:00-etatik aurrera etortzen direnak, gosaria prezion sortuta edukiko dute. Era berean, haurreskolan ordutegia ere zabaldu egin da. Goizeko 7:00-etatik arratsaldeko 6:00 arte. Baina berrikuntza agian importantenetakoa da pedagogikoki apostu bat egin nahi dugula ikastolan kurso honetan. Klaseko orduak, ordu betetik moztu egingo ditugu pixka bat eta 50 minutuetara pasatuko ditugu. Eta hor irabazten ditugun 10 minutu horiek, erabiliko ditugu LH eta DBH, lehenengo orduan egunero, astelehenetik ostiralera, 9:00-etatik irakurketa plan berezi bat gauzatu ahal izateko. Plan hortan parte hartuko dute ikasle guztiak eta irakasle guztiak. Hortik aparte, nahiko nuke aprobetxatu momentu hau gonbidatzeko zuei guraso guztioi parte hartzeko datorren irailaren 26an, asteartean, hori da, hitzaldi bat edukiko dugu Xabier Iturberekin. Xabier Iturbe da aditu, esperto importantenetako bat, komunidades de aprendizaje bezala ezagutzen den korrientea edo pedagogi metodologiari buruz. Eta ja egontzan ikastolan hitzaldi bat ematen irakasle hori. Eta uste dut oso importantea dela gurasoek ere ezagutu dezazuen pedagogikoki zer egin nahi dugun zuen semetxoekin. Horregatik, konbidatzen zaitue guztiei, irailaren 26an asteartean, 5:00 gutxietan eta haurtzaindegi zerbitzua egongo da, hitzaldi honetara etortzera. Eta noski, web horri honetan, hilabete barruan ikusiko duzu berrikuntza asko eta horren nobedadeak kontatzen joango gara. Ondo hasi kurso berria.